Kapitulu honen tailerrerako jazz dantzarekin zerikusia duen ikuskizuntxo bat prestatzea pentsatu dugu. Ikuskizuna prestatzen ari ginela, entseiluetan, hainbat ariketa ezberdin egin ditugu gorputza berotzeko eta giharrak luzatzeko. Gero, ariketa horietako asko ikuskizunean bertan erabili ditugu. Ikusitzazu orain zer nolako berotze ariketak egin ditugun. Ikusi dituzuen ariketak elkarren artean koordinaturik eta ariketa berriak erantzirik ikuskizun dotorea presta dezakezue. Ikus ezazue orain guk geuk prestatu dugun ikuskizuna. Ea gustatzen zaizuen.